gara esateko aski dela. Traba gehiagorik ez dugula onartuko. Plantillak konpromisoak exigitzen dizkio Nafarroko gobernuari. Eta gaurkoa egun handia da, mugarria, langile publikoen ibilbidea. Nafarroako gobernuko zerbitzu publiko guztietan eta tokiko administrazio guztietan egin dugu lanuztea. Protesta egin dugu oinarrizko sektorea, osasungintza, hezkuntza, gizarte ongizatea eta kultura, ahultzea ahalbidetu duen gobernuaren kontra. Ia urtebete daramagu funtzio publikoarekin estatutu berriaren inguruan hitz egiten eta negoziatzen. Baina ez du aurrera pausorik eman azkeneko urte honetan. Partxeak baizik ez dizkigute eskaintzen, eta kontseilariak ekimen guztiak boikoteatzen ditu. Benetako konpromisoak esegitzen dizkiegu, eta horietako bada, trabak jartzen dituzten ordezkariak negoziaziotik kanpo geratzea. Estatutu berriarena administrazioak hartutako konpromisoetako bada. Gobernu sostengatzen duten alderdiek ere onartu zuten konpromisoa. Legealdi honen hasieran funtzio publikoak, bere zuzendaritza nagusiaren bitartez, konpromiso honen berri eman zigun eta esan zigun aurrera egingo zuela. Baina, hasierako lan dinamika hau 2024an gelditu zen. Funtzio publikoko kontseilariak diskurtso aldatu eta estatutu berria parlamentura 2027 urtean iritsiko zela aurreratu zigun. Mahai orokorreko sindikatu guztiok une hortan planto egin ondore, gobernuak mugimendu txiki batzuk eta guztiz ez nahikoak eman ditu. Horregatik, langile publiko guztiok, kaleratera garenok eta zerbitzu minimoen pegatinaren atzean langile lanean ari diren edo lanera behartuak geratu diren horiek, Nafarroko gobernuari exigitzen diogu berriz ireki dezala negoziazio prozesua. Eta benetako konpromisoak har ditzala prozesua behar bezala bukatu eta hau hola ziurtatzeko. Zehazki, konpromisoen inguruan hitz egiten ari garenean hontaz ari gara. Bat, estatutu berriaren testua beranduenez 2026ko urtarrilean parlamentura iristiko konpromisoa nahi eta behar dugu. Horretarako egutegi bat, kronograma bat aurkeztu beharko lukete, gaurtik hasi eta parlamentura sartzen den egunera arteko. Bestetik, bigarren aldarrikapen edo konpromiso bezala exigitzen duguna da, estatutu berria eta karrera profesionala abian jartzeko gastuak ordaintzeko planifikazio ekonomiko bat. Hau da, behar dugu, Nafarroko gobernuak eta funtzio publikoak esan diezagun disponibilitate presupuestarioa daukala, behar diren erreforma guztiak aurrera eramateko. Gaur egun honek ekarri gaituzten aldarrikapenak direnak. Batetik, behin-behinekotasuna 108% jaistea. Bestetik, soldatak igotzea Nafarroako KPI-a erreferentziat hartuta. Eta plantilla, zerbitzu publiko bakoitzean ditugun beharren arabera dimentsionatzea. Horrez gain, hirugarren aldarrikapen bat ere daramagu, osasunari buruzko foru lege berriak zerbitzu publikoak blindatuko dituelako konpromisoa nahi dugu. Eta baita plantilla osoaren lan baldintzak zainduko dituelako konpromisoa ere, gaur egun dauden desberdintasunak desagertzeko. Prozesu hau ongi bukatu dadila erakusten eta oztopatzen duen oro negoziazioetatik baztertzeko konpromisoa nahi dugu ere. Langileen lan baldintzak eta zerbitzu publikoak hobetzeari buruz hitz egiteko prest gaude, eta horren erakusgarria da gertatutakoa gertatuta maila orokorrean lanean jarraitzen dugula. Bada garai, erronkari aurre egin eta funtzio publikoaren estatutu berriari benetan heltzeko. Espero dugu gobernua ohar dadila gaur kaleetan transmititzen ari garen haserreaz eta ezin egonaz, eta jar ditzala prozesua berriz ere abian jartzeko behar diren bitartekoak. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta baita zerbitzu minimoen pegatinaren atzean gelditu diren guztiei ere. Eskerrik asko bihotzez. Bestalde, une honetatik bertatik iragarri nahi dugu mobilizatzen jarraituko dugula. Harik eta gure lan baldintzak hobetzea lortu arte. Duinak izatea nahi dugu, arlo publikoan sinisten dugulako, eta kalitatezko zerbitzu publiko sendoak nahi ditugulako. Bukatzeko, gogoan izan, greba eguna gaur ez dela bukatu oraindik, eta arratsaldean ere beste hitzordu bat daukagula 5:00
Basotxo kalean eta Konerandoan, antxe elkartuko gara, bale? Gora zerbitzu publiko duinak eta gora langileon borroka.